nire naiz eta esanduko dizut Javierrekin pasatzen ari dena diapositibak gure asmakizunaren azalpena. Gure elevatorra aspertuta zaude ikusten astronautak nola egoten dira zerura eta zu aspertuta geratzen zarela zure etxeko sofan. Orain gure igogailuarekin igual duzu ilargira gainera segurtasunarekin. Sensore mugimenduzkoa dauka. Segurtasuna oso garrantzitsua da, eta orain gehiago espazioan gaudela. Eta sensore mugimendu honekin nahi duguna egin asteroide bat pasatzen denean edo beste zerbait mugitzen dela kaptatzen duelako astro hori. Hau da, marrazkia ikusten dena lurra nola da eta kontinente batzuetatik tubo batzuk ateratzen direla. Gero honekin hemen marra bat dauka separatzeko lurratik eta atmosferatik ateratzen den tubora espazioan dagoen tubo oso luzean. Hau telezila bat bezalakoa, eskietara joaten zaren bezala, da, eta lurratik jargira joan aldezu bakarrik 394.000 kilometroko distantzia.